Egi da artzainak ardi guztiak ezagutzen dituela? Baite, hombre. Zuk laurun zuko zenean? Baite. Izenik ipinitez? Izena, neu bakarri nabilen ninez, baina, por ejemplo, anaizia ze, bitxoizen honitzen ninbait. Guke ardi bakotxari, izena. Edo alaku, edo onakue, ardi bakotxari izen ipinitzen. Laurun izena azmetan. Azmetan, baina sozelakue geukaitzeko bestien, ipinitze geunkezan. Esate baterako. Esate baterako, buro gorrize. Buro gorri geiztue, buro gorrize etorten dana. Buro gorrizen umie, hor berton doi ez lau beste baten dabe, holan. Eta ardi mantzue, baina, holan txik, eta igule jatziok, ardi kispue jatziok, da ez, igule gotezan laureun ardikeleku asko bihar izaten dute, oin laureun jatzi ezken duzen han behiten, irreun jaztean duzen, baina dana dala, kispu jatziok eta ez, da, nipetxoa jakin, atzike, bakune arata, ane, topote, ezautute, jatzi, gero arene kispun umie, bestie txikize, bestie handize, bestie etorten dana, bestie juten dana, bestie usokie, besti buru pintie, eta holen txik. Usokie ze izatutu zuen? Usokie, eskapara beti dauna, eskapara. Azkenengo, batzuk, baldi hartzen gendu nien, baldara etorte ziren, igule, oibe, baldara. Moidu inbarik, eurek guran etorteko. Eta eurek etorte ziren. Baina, beste batzuk egote ziren, beti eskapan. Da batan bate usokiena, baldi ikusi ezkero harutzengo puntera gutezan. Da orduan, areri usokie, gero Kispue, hori? Zeri? Kispue, hori, lana kirikilau edokunari. Eta holen txik, gero haren umie edo, haren antzekue edo besti edo, baina holen txik izenak geukaitzeko bestin, danak.